Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera kontzertu batera joateko prest altzaudete? Ez Inigo, kontzertu batera ez, jaialdi batera, 30 talde inguru eta 1000 lagun. Bueno, jaialdi solidario batera zehatzago. Bai, itzula zen 2019ko ekainaren 9. Egun hartan Garak Expolio Gara jaialdi ospatu zuen, 1998ko uztailaren 15ean itxi zuten egin egunkariaren gizarte segurantzarekiko zorrari aurre egiteko laguntzeko antolatutako ekimena izan zen. Berritxarrak, untza, talko, gatibu, los zopilotes txirriaus, Nogen, La Furia, Itziarren semeak, Esnebeltza, Esian, Siro, Kabaltonik eta Sozieda Alkolika izan ziren kartelburuak, baina 30 euskal talde baino gehiago bildu zituen kartelak. Belodromoko jaialdi handi horretarako sarrerak apirilaren 23ko eguerdian jarri ziren salgai internet bidez. 20 minutuan egin zuten egan. Alaiki improvisatu behar izan zen, agur Belodromoa, kaixo ilunbe. Bertako beiratekin, sartzen diren eguzkizpien, energiaz berrekin. Tamin eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Ikasitakoa, desikasten ikasi, aztutakoa aztu. Kazetaritza askearen aldarria egun zoragarri bihurtuta, zenbaki batzuk aipatzearren eguerdiko 12etan hasi zen jaialdia eta gaueko 11 kartel luzatu zen, esan bezala talde askoren parte hartzearekin. Jendea joan etorrian ibili zen eta berritxarrak izan zen publiko gehien batu zuena. 9.500 pertsona inguru barruan, hori bai, kanpoan bueltaka zebilen jendea kontutan hartuta, zenbakia asko handiagoa zen. Eta naizeko kideek ondo jaso zuten bezala, etzen arazorik egon. Tira bai, bakarra. Azken orduan, 2 garagardo kamioi gehiago eskatu behar izan zirela, edaria amaitzen ari zen eta. Hori bai, problema. Eskuekin itxua bailitzan, beti ukitzen du dena. Eskuekin kenuen bizitzan, hitz egitea da zaiena. Sentimendu iraunkorra desiatzeko, aserako plazerura eskuratzeko. Eskuekin perekatutako, amodioaren zako. Ziur naiz 30 taldeen artean musikariren batek Les Paul gitarra bat erabiliko zuela. Adibidez, Gatibuko Aimar Arejitak oso kutxuna du. Eta hemen lotura, gaurko egunez jaiozen Les Paul, jaiotzez Lester William Polsfus. Jazz gitarra jole estatu batuarra izan zen. Musika tresna elektrikoen eta grabazio tekniken garapeneko pertsona garrantzitsuenetako bat. Aitzindaria izan zen gorputz trinkoko gitarren garapenean eta horregatik bere izena hartu zuten Gibson etxeko Les Paul modeloak. Gibson Les Paul gitarra elektriko eta baxuko modeloa da, Gibson Guitar Corporation markakoa. 1952 geroztik egina, Gibson Les Paul Fender Stratocasterrekin batera munduko gitarra elektriko ezagunena da. I'm Alabama bound. There'll be no heebie-jeebies hanging round. Just gave the meanest ticket man on earth all the world. With my tootsies in and out of burrs, just hear that choo-choo sound. Know that soon we're gonna cover ground. Musikarekin jarraitu beharko dugu, gaur Aziza Bragimen urtebetetze eguna da. Aziza Tindufeko Saharako errefuxiatuen kanpamenduetan jaio zen, ama 1975 bertaratu baitzen Mendebaldeko Saharako Marokoko okupaziotik iesi. Txikitatik Azizarentzat musika entretenimendu iturria izan zen, baita bere resistentzia pertsonaleko emozioak eta pentsamenduak adierazi eta komunikatzeko modu naturala ere.
Amonaren olerkiak erabili izan ditu askotan abestietarako inspirazio iturri, eta gurean behin baino gehiagotan izan dugu bere ahotsa entzuteko aukera. Ezaguna da Desioak sutan ekimenerako egindako Desio bat dut kantua, Einaut Elorrietak Gari Berasaluzeren hitzekin osatua, eta Aziz Abrahimekin batera kantatua. Desio badut zeru ertzean zarrintifadak begietan zutan esan ezin den desio badut gaur Eta gaur 50 urte betetzen dira Eluali Mustafa Sayid Seat Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zuen buruzegi historikoa hil zutenetik. Uali familia nomada batean jaio zen eta beka bati esker zuzenbide ikasi zuen Rabateko Mohamed Bosgarrena Unibertsitatean, bertan Saharar kausaren defentsan aktiboki parte hartu zuen. 1973an Fronte Polisarioaren sorreran parte hartu zuen. Mugimendu horrek Mendebaldeko Sahararen autodeterminazioaren eta independentziaren aldeko borroka gidatu zuen. Espainiaren erretiratzearen eta 1975ko Madrilgo akordioen ondoren Saharar erresistentziaren buruzagi nagusietako bat bihurtu zen. 76ko otsailaren 27an Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa sortu zela aldarrikatu zuen eta bertako lehen presidente izan zen. Hilabete batzuk geroago ordea, 76ko ekainaren 9an Mauritaniako operazio militar batean hil zen. Saharar askok independentziaren aldeko borrokaren ikur gisa gogoratzen dute eta nazionalismo saharraren erreferente nagusietako bat da. Tamalez, Saharar herriak odolustutzen jarraitzen du. Atzo jakin genuen Marokoko dron israeldarrek bide batez, hiltzutela Labdid Abdelaziz Mohamed Abdelaziz presidente oiaren semea beste bi Fronte Polisarioko kiderekin batera. Labdid Abdelaziz gainera Fronte Polisarioa zuzentzeko bidean zen. Denbora joan zaigu iraganaren arrisku bidei begira. Lorratzak horren malgu arearen dantzakide gaizto joan egin dira. Asko ikasi dugu Saharari buruz liburuen bitartez, literaturak ematen digu aukera ikasteko, hausnartzeko, eztabaidarako, eta horregatik Euskal Herriko irakurketa klubak ezagutu nahi izan ditugu. Zarautzeko Guera, Abadinoko Biburu, Mutrikuko Balira, Bilboko Kuraia, asko ezagutuko ditugu gaur eta datozen asteetan. Eta liburu aurkezpen batera joango gara virtualki. Zure arnasa zaintzeko aurkeztuko du gaur Nerea Balda San Juanek eta noak kontatuko dizkigu aurkezpenaren ondinorakoak. Eta Kanterriri buruz ere ariko gara, bere izen ematea luzatu dute ekainaren 29 arte. Nerea Erbiti Larraldek Donostiako Orfeoia EHU sarien 25. ekitaldiko sarietako bat irabazi du, lehen mundu gerra garaian Alemanian euskal presoi egindako grabazioen azterketa izeneko ikerketarekin. Lan hori aletzen saiatuko gara egilarekin berarekin. Bantzuleo kartu liburuak eta jarri volumena dena batera egin dezakezue. Eta ekainak 9 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Zeizarandia, egunon? Egunon! Izketan ari zeizuen hau, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1200 eta bargarren saioa du, ekainak 9, goizak 10 eta 18 minutu, eta hemen 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean.
dakit nola baretu barrenak errepide ilunean barrena galdu zaigu orain arte ginena zuzara orain nire zauri zaiena ez garen gu izateko preste gona edut alabear Hala beharrez, kantu eder honekin abiatu nahi genuen gaurkoa, ez garen gu Olatz Salvadorren bigarren lan luzetik, hau aletik, orduztik lan gehiago ondu ditu eta jarraituko du ontzen. Bueno, 2026 izan liteke Olatzek zerbait argitaratzeko urtea, eta kigu horri buruz ezer. Edo zerbait osatzen aritzeko urtea. Duela gutxi Solbandekin ikusi dute, Pasaian, asteburu honetan, Iker Lauroba, Solban, Olatz Salvador, hainbat artista elkartu dira bertan, eta oraindik ere udan, seguru Olatze zuzenean ikusteko aukerak izango dituzuela han eta hemen, baina bitartean gozatu ez garen gu minimalista eta eder honekin. Guk maite duten tarteari egin behar diogu leku, baina hemen gure txatean dagoeneko bota dizkigute Edita Brokosek egunon, ekipo egunon, Igo gaur bai zu ere, zelako kamiseta, hau ja ezagutzen duzu, esan ezinen zaila kamiseta da, malba, more, zein nola ditu hartzaien koloroni? Lila? Lila, balitek. Ezakit. Bai. Nire maite duta da Tolosako San Juanak dantza 59 kriston gogoak Tolosarrekin ospatzeko. Bueno, Tolosarrekin eta San Juanak ospatzen dituzten beste 11 herriekin ere, espero dut gorka. Ze, ez dira oso gureak Tolosarronak bai dira, barkatu, baina beste askorenak ere bai. Bai noski. Julen Goikoetxea Orbegozo, maite duta, karrialdek. Maite dut karri dute gaurkoan, ze behira, ez dakit udaberri garai hau izaten da ez, gure inguruan profesional mailakoak ez diren kirol proba desente, batzuk lehiakorrak, besteak martxa modura antolatzen direnak, izan bizikleta martxak, mendi bizikleta martxak, mendi lasterketak, tanadalakoak izan daitezke, eta horietako batzuetara joateko aukera izan dut, batzuetara lagunak ikustera, parte zenari izan diren lagunak ikustera, eta beste batzuetan iragan asteburuan bezala, gure herrian eginda, mendi bizikleta martxa bat, eta bertan eskua botatzen ere aritu ginen, eta somatzen hasian nengoen azken aldian, eta kaso batematek esango du lehenagotik ere bazetorela kontua, baina ni behintzat azken aldian somatu dut, horrelako probetan ohitura izaten da, ez? Parte hartzaileek hasieran ordaintzen dute izena emateagatik diru kopurutxo bat, eta amaieran nahiko ohikoa izaten da, antolakuntzak mokadutxo bat, lunch deitu daiteken zerbait jartzea, izan daiteke, paella batzuk egitea, izan daiteke parrillak piztu eta parrillako gauzak egitea, danadalakoa izan daiteke. Eta somatzen hasian nengoen, jendeak apur bat, ez dakit, lotxa galdu duela, eta ez dakit zu parte hartu baldin baduzu, eta mokadutxo baterako aukera ematen baldin badizute, zure mokadutxoa jatea zaratago, inguruan eramaten zituzten izan lagun, izan familiako kide, eta gainontzeko entzatere saiatzen zirela, lunch edo mokadutxo horretatik, haientzatere hartzen, eta gertatu izan dira kasuak, parte hartzaileentzako jarrita dagoen janari hori, amaitzea, azken parte hartzaileak etorri aurretik, beste parte hartzaile batzuk beraientzat aparte ingurukoentzatera hartu dutelako. Eta hori, horrare antolakuntzak izan dezake komatxu artean baldin badere, arduraren zatitxo bat, dosifikatu daitekelako akaso, baina uste dut jendea lotxa erabatek galdu duela, eta zentzu horretan, ez dakit, gauza bada, zuk izena eman duzunen, ordaindu duzunarekin, zuri dagokizun mokadutxo hori jatea, eta bestea zurekin joan diren dozen erdi lagunek, handik bazkalduta alde egitea, eta hori uste dut ez dela zuzena, eta horren adibide garbi eta zuzena, darun batean esan dut gure herrian egintzela mendi bizikleta martxa bat, eta bertan barran, hanbarratxo bat zegoen, eta txanda bat egitea tokatu zitzaidan, eta parte hartzaile guztiek izena manda eta diru kopuru bat oraindu zuten parte hartzaile guztiek bazuten, hasieran eman zitzaien poltsatxoan, edaria jartzen zuen txartel bat, hau da, proba maitutakoan edo behin dutxa hartutakoan, etorri zitezkeen, eta edari bat, tragotxo bat,
antzeuden edarietatik doainik zeukaten, parte hartzeagatik. Janari guztia doainik eta edaria, lehendabiziko trago hori, doainik. Konturatu ginen, erabilitako basoekin berriz ere etortzen zirela, eta batzuk beste batzuik kendutako txartelekin, eta horrela bigarren trago hartzera. Eta azkenean aurpegira esan behar, ezu barkatu. Ja bigarren edo hirugarren buelta duzu, eta garbi zegoen bigarrenetik aurrera, ordaindu egin behar dela, eta gauza bada batzuk esan zutera, ez daukat hemen dirurik eta joango nez kotxera eta ekarriko, eta jendearen gehiengoa oso jarrera onarekin, baina beste batzuk trampa egin nahian, eta esaten duzu, daukazu 7.000 euroko mendiko bizileta elektrikoa daukazu, eta hemen ari zara urrengo urtean proba egingo baldin bada, proba honen oinarria den zaku ekonomikoa betetzeko 2 euroko kaina bat regateatzen ari zara, benetan ari zara, batek egin zigun gainera, esan genion, bigarren tragozu, bai, eta hartu zituen lau edalontziak, eta ordaindu izan nahi ezpadizuet, eta alde, lau edalontziekin, eta ez dakit nik uste dut, argi eta garbi esan da, jende hori horrelako probetan sobran dagoela. Horrelako probetan eta bizitzan orokorrean. Bai. Egira, esaten digute txatean, empatia 0, jendeak kriston aurpegia dauka. Badauka jendeak. Goiuri izena zure maite duta. Begira, aurrekoan pentsatzen nuen atzo aipatu nahi nuela, baina beste zerbait aipatu nuen, eta azkenean, horixe, esan gabe utzi nuen. Kontua da, guk elkarrizketak egiten ditugunean, eta, batzuetan jendeak eskatzen digu aizue, ez dakit, liburu aurkeztuko dut, eta nahiko nuke posible balitz bigarren kafean, ea tartetxo bat eskaintzen didazoen, eta orduan liburuaz hitz egin dezaket, beste batzuetan aldiz, gu jartzen gara harremanetan, interesatzen zaigulako gaia, eta esaten digu aizu begira ikusi dugu, hau eta hau antolatu duzuela, eta nahi dugu, elkarrizketatxo bat egin zuekin bigarren kafean, eta gai honen inguruan hitz egin. Eta, egia da, esango nuke bigarren hori izaten dela gehiago, gu joten garela ate joka, interesatzen zaizkigun gaia komentatzeko, ze hori ere bada, irratsaio honen alderdi guretzat ederrenetako bat da, askatasun osoa daukagula, nahi dugun gaien inguruan hitz egiteko, hau da, bigarren kafea ez da soilik literaturari buruzko saio bat, edo soilik kirolari buruzko saio bat, edo dana dalakoa ez, hitz egin dezakegu, saio berean, hasi, ez dakit, Aita Santuaren etorreraz, mundialaren egoitzaz, edo ez dakit, Pizarniken azken liburuaz, ez? Kontua da, gu joaten garela jendearen, ate joka, eta azkeneko asteetan gertatu zait, jendeak gero idatzi digula, esateko zein gustora egon diren, eta zetarte ederra izan den, eta oso pozik daudela, eta itortu behar dut, horrek nola barrenak goxatzen dizkidala, ze batzuetan sentitzen dugu ez, jendeari ari garela minutuak lapurtzen, jendearentzat badela, ez dela erosoa agian gure estudiora etortzea, goiz ez egiten dugu gainera saioa, jende asko lanean egoten da goizetan, eta egiten ditu horrelako moldaketak etorri alizateko, edo guri telefono hartzeko, eta egia da, batzuetan sentitzen duzula, pixka bat, molestatzen ari naiz, eta gero jendeak esaten dizunean, aizue, eskerrik asko deitzagatik, ze oso interesgarri izan da, eta asko eskertzen dugu gure lana zabaldu izana, edo guri buruzko galdera hauek egitea, eta egia da, denboraldi batzuetan ez dela hori zaizkigu gertatzen, eta azkeneko asteetan, gonbidatu asko idatzi digutela gerora eskerrak emateko, eta aprobetxatu nahi nuen maite dut hau, beraiei eskerrak emateko, eta baita ere esateko, horrek, hori, berotzen digula bihotza, eta oso pozik nagoela. Ziona. Confesándote humano. Lan asko egiten dezue zorionak, ni beti gustoran dio Gorkak, zesango du Gorkak, etxekoa data. Behin txapela aztu nun, molestatu ezke Bueno, ondo.
Nere maite duta, horrela, asaleko maite dut bat, bisi-bisia. Bialdu dizuet sticker bat WhatsAppez. Ikusi dut. Asko usa zait, lehenengoa, bigarrena nahi gabea atera zait. Baina, eharki izea potxola. Atzo, janire antzabek biali zidan, eta irutzait oso sticker polita. Zego juri. Nik ere bialdi izan dizudala sticker hori. Bai? Bai, Ez tegia. egia da. Topatu. Egia da, nik asko erabiltzen dut hori. Bai, ba, nire ez ziazu behaltzen. Nire maite dut ez da, Julen, goirik badu sticker bat politia goxoa euskeraz moñoñitoa, eta ez dit iniz bidali. Gehi ere badauzkate bidali. Eta gainera gazlaitin egiten ari zait. Nik bidali dizu, erke izan potxola, Ez bidali topatu. dizut. Jo, eske ez dago bilatzaia, stickerrena. Hainbeste bidali izan bazenit, bilatzaiaren beharrik etzen nuen izango. Asko erabiltzen dut nik erke izan dut. Toki darra geratu zizu maite duta. Esango nuke. Ez da bai demokatu duzu. Esango nuke. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkite egun onak gure leiotik. Zaldi eroaren tirak atera dit eguneko lehen irria daloit. Ba, tira, gure maite duten tarte hau amaitu eta bestelako gaien inguruan ere aritu behar dugu zuekin. Entzulok segituan Noa Gaztainagarekin lehen hartu eman egingo dugu. Aipatu dizuegu, zure arnasa zaintzeko liburu aurkezpenean murgilduta daukagulan, Nerea Balda San Juanen lan horretan. Baina duela aste batzuk gurean izan genituen kanterriko protagonizetako batzuk Maixara Lizarribar musikaria eta Gotzon Barandiaran musikari, sortzailea gurean izan genituen, eta gaur jaso dugu, euren ohar bat, kanterri proiektuak bere izen ematea luzatu duela ekainaren 29 arte. Euskeraz kantatzen duen herria, euskarazko musikagintzaren genealogia berri bat. Tira, uztailaren 2 eta 3 ospatuko da Oiartzunen, Iratxe Retolazak eskeniko du han hitzaldietako bat, aizpatasunetik euskal kantagintzaren genealogia feministak, gure lankide Iraia Kanbrak leku baten bila emakumeak euskal musika eszenan podcastaren orkezpena egingo du, Leire Casamaiu, Maixa Lizarribar, Frank Dolosorere izango dira mahai inguruan merezi duen tornuia. Jon Esposito, ertzetatik euskal musikagintzaren hausnarketa feminista bat. Udane Barinagarrementeriak aktivismo feminista Euskal Herriko musika kontrakulturalean, eta kantu saioa ere Maider Bedaxagar, Mailen Alfaro, eta Naia Roblesekin batera. Izena emateko errexena, sare sozialetan edo webunean, kanterri proiektua jarri, eta honen berri gehiago jakite izango duzue. Baina, duela aste batzuk Maixak eta Gotzonek utzi ziguten, adierazpenen zatitxo hau berreskuratu nahi genuen zuentzat. Bueno, seguru bidean momentu askotan topo egingo dugula gauza berdina pentsatzen. Ni musikari bezala, entzuten nun, da esaten nun, eske noski behar dugula guztioi, baina askotan musikariok, gaude gure bidean, ez dugu igual, ez diogu momentuan garrantzia ematen guzti horri, baina bera bezalako jende bali madako gonduan, eta bidea esaten bali madu hau egin daiteke, eta interesgarria hau egiteko, esan duen guztiarekin, erabat ados. Egia da. Antolatzailearen ikuspuntutik guk antolatzen duzunean horrelako gauza bat ez duzu antolatzen zuk entzun nahi duzuna entzuteko, baizik eta zu pentsatzen duzuna zalantzan jarriko dizun norbait entzuteko eta ikasteko, ez? Deseraikitzeko ordurarteko zutabe zurrun batzuk. Guk behintzat horregatik antolatzen dugu, ez gure pentsamentua, gure ikuspuntua berretxiko duen norbait entzun nahi dugulako, ez? Eta guk ikasi nahi dugu, nik adibidez gogoratzen dut sormene antolatu genuelarik eta Romualda Zuloagari buruz hitz egiten ari ginelarik, ez? Nik adibidez orduan ere ikasi nion Maixari, eta Maixak esan zen bai, Maurizia goratzen ari gara etengabe, baina Maurizia egin zen ezagun plazetan eukizuelako
aldamenean gizona eta arek bideratu zion plazan egon alizatea ze. Horrelako aitza pontekorik ez zuten, beste askok ezin izan zuten. Pila batek ezin izan zuen. Ez? Juden jendearen artean gazte bat, kaxa plastifikatu hori bat bizkarrean duela eserida, eta zalei eutxi ezinik, kaxa horiaren zentimetro karratuetan kabitzen den, garaiaren ankerkeria hasi da kalkulatzen, baina iritsi da geltokira eta argitzen ari duen arren, bertako guarda juratua baino grisago eta tristeagoa den, zeru baten azpian egiten du auzorantz oinez, zezelka urruntzen da trena, sakabanatuta atari aurrean zabor poltsetako ondarrak, hiru basurde iesi ama eta bi kumeak. Entzuleo goizeko 10:36 ez nengoena Nanariren kantu hau entzuten aritu gara orain arte, baina bagoaz aurrera eta bagoaz irakur zaletasunaren inguruan behar bezalako bidea egitera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Keep calm and bigarren kafea. Larruzko besaulkiak, alfombra dotoreak, egurrezko apalategiak, gizonak, beti eta soilik gizonak, pipa erretzen, horrela imaginatzen ditut antzinako irakurketa klubak. Eta horixe da bibliografiak Gabinete de Lektura izen hori eman zitzaion 1851 Gasteizko postakalean zegoen elkarteari buruz erakusten diguna. Estatuko lehen irakurketa kabineteetako bat izan zen. Bere helburu nagusiak, estatutuetan agertzen diren bezala, egunkari eta liburu nazional eta estrangeroen irakurketaren bidez, bere gizabanakoen heziketa eta aisialdi zintzoa sustatzea omen ziren. Sala dotoreak, gela onak eta irakurketa areto bikainak ditu, sarrera gisa 70 real ordaindu behar dituzte bazkidek, eta ondoren 8 real hilero. Horrela deskribatu zuen Ricardo Becerro de Bengoak 1877ko El libro de Álava liburuan. Ez zegoen edozeinen esku beraz, kuota izena ematekoan, kuota hilabetero, bazkidegoa burgesa, ilustratua, alfabetatua, hirikoa zen. Adibide garrantzitsua da, gaur egungo irakurle klub modernoen aitzindaritzat hartzen delako, naiz eta etzen egun ulertzen dugun klub bat bezalakoa. Denek ez zuten liburu bera irakurtzen eta gero komentatzen, hori da gaur egungo irakurketa klub bat, ezta? Baina funtsezko hainbat oinarri sortu zituen. Adibidez irakurketa partekatua, elkarrizketa kulturala, liburuetarako eta prentxarako sarbide kolektiboa eta irakurketaren inguruko komunitatea. Eunda 50 urte inguru pasa ziren lehenengo irakurle talde modernoa jaio zen arte, baina nolako bitxia den gure herriko historia. Gasteizko kabinete elitistatik urrun zegoela lehenengo klub moderno hura. Izan ere, kartzela batean izan zen. Bai, Euskal Herriko lehenengoa,
Nanklareseko espetxean izan zen. Mila 1989an hasi ziren La Tertulia Literaria Dialógica deituriko egiten Langraizokako espetxean, Montxe Moreno eta Miguel Lozaren eskutik. Lozak berak honela deskribatu zuen proiektua. 1989an Montxe Montero Langraizko espetxeko irakaslea eta Miguel Loza Gasteizko helduen eskolako aholkularia Araba espetxeko literatur tertuliari ekin genionean ezkenekien zartzen tertulia literario bat. Bartzelonako La Berneda San Martí helduen zentroan egiten zenetik eta besteak beste solasaldi horretan oinarritzen zen Compartiendo Palabras liburuaren irakurketatik, bazeto zen argibide txiki batzuk eta hori zen genuen guztia. Bagenekien alaber literatur solasaldi modukoak espetxean egiteko saiakerek porrot egin zutela, zume horiekin ekin genion bideari, eta urte hauetan metatutako eta egiaztatutako esperientziaren bidez, eta batez ere solasaldi horietan ibili diren pertsonek erakutsi digutenari esker, ikasi dugu eta sakondu dugu irakurketaren bizipen demokratiko hau. Tertulia hauen garapenak erakusten du irakurketaren ikuspegi elitistak eta baztertzaileak alde batera utzi behar direla, eta elkarrizketa dialogikoetan irakurketaren demokratizazioa duen indar eraldatzaia aitortu behar dela, bai maila pertsonalean, baita sozialean ere. Itxaroten ari zarenean, irudimena gortzen denean, aleginak nahiko ez direnean, gutxinaka ilusioa itzaltzen da, alduguna egiten ari garenean, gure txanda galdu dugunean, nekea gain hartzen duenean, goizeltzen dira ametxe, hitzen mandako promesa, pixkanaka hiltzen ditu. Urrengo urtean, 2000 urtean, sortu zen Nafarroako lehenengo irakurketa klub ofiziala. Esan behar dizuet, ari naizela denbora guztian dokumentatuta dagoenaz, bibliografia duenaz eta ofiziala denaz, ze agian lehenago ere, ez dakit, satorrak kuadrilla elkartzen zen sozietatean, liburu baten inguruan hitz egiteko eta ez dago dokumentatuta edo etxean geratzen ziren eta listo baino. Ofizialetaz ari garela, modu ofizialean eratutako eta ari garela, ipatu dugu 1989an Langraizokako espetxeko eta 2000 urtean Barainaingo udal liburutegikoa. Interesgarriena da, ez irakurketa taldea etzela, jarduera isolatu gisa jaio. Barainaingo liburutegiak urteak zeramatzala Nafarroako dinamikoena izaten, eta irakurtzeko animazio modu berriekin esperimentatzen ari ziren. Kluba oso ideia simple batekin sortu zen, banakako irakurketatik liburoi buruzko elkarrizketa kolektibora igarotzea. Hain arrakastatxoa izan zen, beste herri batzuetako liburuzainak Barainainera joaten zirela taldeaiek nola funtzionatzen zuten ikustera. Nafarroako liburuzainen elkartearen dokumentazioan topatu dut, irakurketa klubak martxan jarri nahi zituzten profesionalak, Barainaingo liburutegian biltzen zirela esperientzia ezagutzeko. Hau da, Barainainek ez zuen soilik irakurketa klub bat sortu. Laborategi moduko bat bihurtu zen, eta hortik zabaldu zen eredua Nafarroako gainerako lurraldeetara. Eta pentsa, ze eraldaketa izan duen kontuak, 2019rako 150 irakurketa klub zeudela Nafarroan, eta 2025erako 270. Horregatik, 2011an irakurketa kluben topaketak egiten hasi ziren, eta 2025ko edizioan nola ez, omenaldia egin zieten Barainaingo liburutegikoei, itzindariak izateagatik. Torno al parc on vaig dir ahir que no tornaria mai. Obro les ferides, no sé bé si em faré mal. Va faltar dir el que no ens vam dir. Va faltar dir Nola gorpuztu buruaz dakizunean.
Baina noski, Nafarroako su txiki hori Euskal Herrian zehar zabaldu zen. Egingo dugu bidaia Julen Inigo Barainaingo liburutegitik adibidez, Mauleko mediatekara. Ozen. Venga, goazen. Hasieran izan zen Barnekaldeko irakurren kluba eta Maulen abiatu genuen hori, hango mediatekan lanean ari baitzen Maider Bedasagarra dizkidea, eta manera oso naturalean abiatu zen, betikoa ez, olako ekimenak abiatzen baitira energia polit batzuetatik eta zirkunstantzia batzuetatik ez. Eta orduan hola abiatu zen, bera hango langile zelarik, langile biziki eraginkorra eta biziki kultua, jakina jantzia gure literaturan, eta beraz berak barnetik eta nik azkenan kanpotik, elgarren arteko uztarketa hortatik abiatu zen BIK, bai Barnekaldeko irakurren kluba bainan, eta horren inguruan Michel Etxekopar ere oso aktiboa zen, eta segitzen du, gainera Michel Etxekoparrek berak, hebendik kultura elkartearen bidez, Siberoan oraindik hitzorduak eta hitzordu biziki interesanteak antolatzen. Baina gero, halako batean, Maider Bedasagarre handik lekutu zen, aldatu zuen lanbidez, eta olakoak izaten dira ere bai askotan elkarten segidak edo dinamika batzuen segida naturala izaten da, jenden norabide aldaketak eta hola, eta beraz hola gelditu zen, pixka bat noraezean bezala eta hortik bertze Ostibarren sentitu genuen, ni Ostibarren bizi bainaiz ere, eta Ostibarren sentitu genuen beharra, utxunea, eta erran behar dudana da, Barnekaldeko irakurlen kluba izena eman geniola, zenta hasieratik pentsatu baikinuen zerbait dinamikoa izan zedit, ez estatikoa, baina ororen buru denak Mauleko mediatekan izan ziren, egin genituen hitzordu horiek, Mauleko mediatekan izan ziren. Eta, erran bezala gero hori pixka bat naturalki atxantu zen edo desegin zen, eta ebendik elkarteak segidartu zuen, hango hitzorduak antolatzen segituz, eta Ostibarren naturalki ere bai, sortu genuen beste bat, azkenean Ostibartarra izan eta orduan hor elkartuz, labur errateko, Maider Arinordokirekin, bera ere Ostibartaratua, eta bera ere literatur zalea morratua, eta orduan hola berrabiatu genuen, eta Barnekaldeko irakurleen klub hori, B hori aldatu genuen, bai Peleteneko irakurleen kluba bilakatuz, Ostibarren sortu zelako ere, edo segida hartu zuten Maialen Karrikondok eta Jeremi Larrondok Ezpeletena izeneko hotel jatetxearen segida hartu zuten, eta jatetxe eta hotela baino askoz ere gehiago bilakatu den toki hori, gure referentzia kulturala bilakatu da Ostibarren, euskararen akuilu bat, arnasgune bat, eta denen euskaldun ororen topalekua bilakatu den toki bada. Eta horren inguruan kultur elkartea sortu da, bai Peletenea, deitzen dena, eta gurea ere bai, irakurleen kluba, ara. Eta hola sortu zen, eta Ostibarrekoa sortu zen 2022an. Bertzea Maulekoa aize lehenagotik abiatu genuen, baina Ostibarrekoa hogeiko zinez hori bilakatu da, 2022az geroztik. Eta gero ora ere, talde motorean, sartu da ere bai Leiane Madariaga, eta orduan bagara giarteko gu hiruak, ez? Maider Arinordoki, Leiane Madariaga eta ni haure Ainize Madariaga. Eta azpiegituraren aldetik bistan dena Ezpeletenean ezin aipatu gabe utzi, erren bezala Maialen eta Jeremi. Baina gure ideia ere izana da estapenetik izatea dinamikoa Ostibarren. Eta orduan egin izan ditugu ekimen batzuk, ez bakarrik Ezpeletenean, hor Lartzabalen, baizik eta adibidez Izuran egin izan dugu ere bai, edo Lartzabalen bertan, baina Sabaia elkartearen lokalean ere,
kontsumitzaile eta ekoizle elkartean ere bai, egin izan dugu hor adibidez Josebe Blancoren Hausnarrean liburua, hor landu genuen, horra ekarrarazi genuen, eta zentzu guzia bazuen, berak jorratzen duen filosofia guzi horri lotua, kontsumitzaile eta ekoizle elkarte hortan egiteak, bazuen bere zentzua, bere funtsa, eta izigarri polita izan zen. Eta hala, hori pixka bat testuingurua eta sortzearen, genesiaren pixka horri buruz aipatzen ahal genuena. Ikusten duzuen bezala bilakaera ederra izan du taldeak eta asko gustatu zait nola aipatu digunez, dinamikoa eta ez estatikoa nahi zutela irakurle talde hau. Eta alaxe izan data izue. Nik ere, esango dizuet, bikote, nahiko nukela bertan parte hartu eta tarteka ez dakit Maider Ariñordokiren bertsoren bat entzun, edo Michel Etxekoparren txirula doinoekin gozatu, ez pentsa. Liburutegiak, aipatu ditugu, mediateka, bertan hasi zenak ordea bilakaera izan du, eta bereziki esango genuke sare sozialei esker, beste eremu batzuetara ere zabaldu direla, adibidez, gaztetxeetara. Guk horietako batzuk ezagutu nahi izan ditugu. Nahikoa, baino bazatoz Bertxio asko den aldatu ni ere bai bat gehiago Egunero pixka bat aztu igande hontan bizio sorako Barainainen gertatu zen moduan, herri batean sortzen denak, gero, errepikatu beste herrietan. Horixe gertatu zitzaien aletu irakurle taldekoei. Hernaniko irakurleak biltzen dituzte ostiral iluntzeetan kontrakantza gaztetxean. Hernanikoek Gasteiz kopiatu zuten. Kopiatu bai, baina zentzu honean noski. Lehen proposamena berez Gasteizko kideek egin zuten, behaien irakurle taldea aurkeztu zanean, eta horrek eman zigun aukera, hasiera batean, eztabaida edo hausnarketa antzekoak egiten hasteko herrian, eta nolabait, haien proposamenari jarraituz sortu genuen talde. Orduan Gasteizko azpimarra irakurle taldearen ereduari segika edo, Hernanin ere liburu baten bueltan elkartzea erabaki genuen gazte batzuk. Lehenengo barrura begirako saio bat edo egin genuen, oraindik izenik gabe eta kanpora begirako deialdirik gabe. Eta ni Egnoren emakume izoztua irakurri genuen lehenengo saiakera horretan, oso ondo juntzen saioa eta orduan kanpora begirako urte osoko egitarau modukoa atera genuen, liburu proposamen batzuk zehaztuta. Aipatu duten bezala, azpimarra izan zuten eredu gisa Gasteizko gaztetxeko irakurle lanpetuon taldea. Egia esan, nik ere sortuko nuke irakurle talde bat Ani Ernoren inguruan hitz egiteko, tira bigarren kafean dexentetan hitz egiten dugu idazle honen inguruan, eta izue, begira nolakoak diren gauzak, azpimarra izan zutela abia puntutzat baita ere Mutrikuko Balira irakurle taldiako kidek. Kaixo, lehengoko galderia idagokizunez, Mutrikun irakurle talde bat sortzeko proposamena gaztetxeko eta gazte asanbladako kide batzun eta Mutrikuko beste gazte batzun bitxarte esatea zan. San biharra do aurrekari bezala auki ginula azpimarra irakurle taldia, Gasteizko gaztetxean batzen dana. Pixka taldia sortzeko arrazoia izan bakarrik irakurtziakiko zaletasuna, baizik eta zaletasun hori antolatzeko eta kolektiboan aman komunian jartzeko asmo hori. Horretako gaztetxea espazio egokisa ikusi ginen ekimen aurre eroateko. Izan ere ulertzeulako irakurle taldiak eta irakurtziak beak ere balixo dezakela zehozela errealitatea ulertzen laguntzeko, errealitatea aztertzeko eta horren aurrean pentsamendu kritikoa garatzeko ebai. Goazen Hernanitik, Mutrikutik, Abadinora. Abadinoko gaztetxeak biburu irakurle taldea sortu duela gutxi, eta zergatik sortu duten, beraiek kontatu digute. Egiz esan gure herri zen gaztiei zuzenduteko doako aizialdi eskaintzien nahiko urrize da, eta utxune hori nahiko hasi ginen nabaritzen batez be ikasturte hasieran. Eta gainera aldi berien juntau ginen literaturarekiko interesadeko hainbat
pertsona, hori inkietude batekin edo asmo batekin, edo gogo batekin, komunidade bat edo talde bat sortzeko. Eta sentitzen ginen azkenean liburuek elkarrizketarako, hausnarketarako eta harremanak eraikitzeko aukera motoskuenela. Eta erabaki gendun gaztetxien inguruen antolatzie, ze azkenien gaztetxie bada espazio nahiko erreferente bat herriko gaztien dako. Eta holantxe sortu ginen taldie. Egizea talde nahiko barri bat dala. Ikasturte honetan bertan sortu dugune, baina oso pozik hauz. Amets baten artetik alau, logaltze baten korapiloan, pitzarruntura auskatzean. Adatsa anonimo bat. Bueno, ederra benetan aipatu digutena ez, sentitzen genuen elkarrizketarako, hausnarketarako eta harremanak eraikitzeko aukera ematen digutela liburuek eta adaxe da. Gaztetxeetan biltzen dira aipatu ditugun aurreko adibideak eta Zarautzen ere gaztetxearen bueltan sortu zuten Uera. Egunon. Gu nere atalur gera, Zarauzko Uera irakurle taldeko bikide eta galderak erantzeko ditugu. Uera nola sortu zen? Goen dela 2 urte inguru ja, Zarauzko danda asanbladan biltze ginean batzun artian, da ikusita batez ere Euskal Herriko gaztetxe ezberdinetatik eta aiziala sortzen irakurle talde ezberdinak. Ideia nahiko interesgarria dituztegun, azkenean irakurle talde batek aukera oso ona emateulako liburu baten inguruan gai ezberdinetaz hitz egiteko eta gaztioke bai gure pentsamenduak eta arazoak eta konpartitzeko eta bar. Eta ikusita inguruko hainbat gaztetxetatik ere bai olako proiektuak abiziara bultatzen, gure bai irakurle talde bat sortzea erabaki genuen. Ginen dituen lehenengo dela 2 udara edo saio batzuk udarako egiteragoan barruan asanbladatikan, eta gero ikusita nahiko ondo funtzionatu zutela eta bar, irakurle taldea osatu genuen eta hori. Oain hilabetero ititugu saioak eta hoxe. Eta hori, bigarren galderakin lotuz, ea zer ematen irakurle talde batek irakurle bati eta irakurle beak taldiai, ikuste dugu oso aberasgarria dela denontzat batea irakurtzea liburuak, elkarrekin partekatzeko bakoitza dazkagun pentsamendu eta perladak liburuakiko. Ze, bakarrik irakurtzesunean desberdina da, ez? Irakurtzesunakin zu gehatzea eta igual lagun batei komentatzea zuzaz eta listo, baina hemen espreski gehatzea liburu igualan bueltan denok ideiak partekatzea eta hola, eta euki alditun implikazio ezberdinak zalantzan jarri, elkarrekin eztabaidature bai dazkaun ikuspuntu ezberdinak, bakoitzak nola bizi duen liburua, ze tonotan irakurri duen, oso aberasgarria da denontzat. Nik uste beste irakurle klub bat sortzen badute izenbora badutela, pentsamentu eta perladak, ederra, pentsamentuak eta perladak, asko gustatu zait. Sorburu desberdinetik, baina antzeko filosofiarekin bizi izan zuten Kuraia irakurle taldekoek euren sorrera. Bilboko Ika Ateneoan elkartzen dira, nola ez, hausnartu eta eztabaidarako. Sorreari dagokionez, egia esan gure taldea etzen bapatean sortu, lehenagotik batzuen eta besteen artean zeuden agian modu partzialagoan egiten genituen irakurketak, elkarrizketak edo hausnarketak. Eta momentu batean erabaki genuen, geneukan horri forma egonkorrago bat ematea eta pentsamenduko kolektiborako espazioa sortzea. Aldi berean bazegoen akademiatik edo pentsamendu itxiagotik alde egiteko nahi bat, baina aldi berean eta horren inferentzuan ez genuen nahi galdu zorrostasuna. Eta gainera ez, badiru irakurketak ulertzen diren askotan pentsamendu isolatu bezala, bakarrik egiten dugun ekintza bezala, eta eman nahi genion irakurketei horrelako izaera bizi bat, dinamiko bat, eta batez ere kolektiboa, ez? Elkarren artean egiteko zerbait ulertzen dugulako.
Eta horren azken helburua da irakurketaren potentzial guztiari probetxo ateratzea, hain zuzen ere bilatzen dugu elkarren artean estimulatzea, perspektibak edo ikuspegiak zabaltzea, eta nolait konfirmatzea irakurketak badaukala esperientzia partekatuak sortzeko gaitasun handia. Now let go of everything I ever Entzun duzue, batzuk gaztetxoentzako aisialdirako hutsunea zegoelako, beste batzuk filosofia eta eztabaidarako beharra sentitu zutelako, baina noski, asko eta asko dira Euskal Herrian euskara indartzeko helburuarekin sortutako irakurle taldeak. Badira gutxi gorabehera 15 bat urte Galtzaundiko tertulia literarioak proiektua asmo horrekin sortu zela. 15 urte, pasadia Galtzaundin irakurle taldia sortu zenetik, eskualdeko euskara normalizatzea eta euskara gizarteko esparru guztietara hedatzea da Galtzaundiren asmoa, eta kultura guztietan, bai literatura eta bai arteare funtsezko zutabeak dira, ezta. Ezinbestekoa zen Galtzaundik irakurle talde bat sortu eta abian jartzea. Tertulia literarioen asmoak euskarazko irakurtzaletasuna zabaltzea eta bultzatzea dira, irakurtzeko ohiturak sendotzea eta baita euskaraz irakurtzeko ohitura faltari edo, zailtasunai aurreiten laguntzea ere. Dagoeneko 15 urte joan dira, baina esan dezakegu egun inoiz baino sendoago eta indartsuago dagoela gure taldea. Irakurle taldea oro har, liburuari eta irakurketari buruzko interes eta ezagutza handitzeko aukera ezin hobea da. Taldiak koordinatzaile bat izaten dau eta taldeko kideen parte hartzeak bideratzea arduratuko da. Gu saiatzen gara genero desberdinak lantzen, nahiz eta ohikoena eleberriak izan, eta programazioa egiterako orduan kontuan hartzen ditugu beste irizpide batzuk eta tartean genero ikuspegia beraz. Galtzaundiren tertulia literarioan bereizgarritasunetariko bat, bilabetero idazlea gonbidatzen dugula eta idazlea ekartzen dugula da. Orduan esan dezakegu, euskal literatura bultzatzearekin batera, sortzaileak ere, literaturgileak ere oso presente ditugula. Hasi gara aipatzen, kartzeletan egiten ziren irakurketa klubak, aipatu ditugu gaztetxeetakoak, gerora ikatenea edo Galtzaundiren egoitza bezalako lekuetan egiten direnak, baina nola ez tabernetan ere egiten dituzte irakurketa klubak taberna guztietan ez noski, baina hitz anitz irakurketa klubak bere egoitza topatu du Tolosan Koinobori izeneko tabernan eta bertan elkartzen dira literaturaren inguruan hitz egiteko. Irakurketa talde hau sortu deu pixka urtentze hartze beti izan zen, gure ideia o desio bat bezalakoa, baina inoz ez genuen iten ezer fundamentuzkoa ez dakit, ez ginelako kapaz ikusten, pixka eta handi bezala etortzen zitzaigulako, hainbat urteetan zehar, gu hiruok, Nerea, Mirari eta nik elkarrekin elkarbanatu deu irakurketaren gustua eta hasi zan pixkat gure artean, ez da, liburua gure artean komentatzen eta esaten gaur irakurri dut hau, gero bestak esatezun nik bai irakurri dut edo beste liburuta zitzeite genuen elkarrekin, zen nahi deun irakurri. Eta, izan zan azkenen, jarri ginela, ez dakit izan zan haize fresko batek eman zigula edo, eta esan genuen, irin beharko dugu ez da, eta uste tiruok oso argi ikusi genula, hoi nahi genula elkarbanatu nahi genula, jende gehiagorekin gure irakurtzeko grina, eta elkartzen hasi ginean terrazetan, zehose hartzen, pixkate proiektu honi forma emateko eta pixkanaka ala sortu zen eta horrela daukeu gaur egungo irakurketa taldea, 17 pertsonaz osatua.
Hitz egin dugu irakurketa taldeen sorreraz, ezagutu ditugu Euskal Herriko hainbat, baina sorreraz haratago badago asko interesatzen zaigun gai bat. Irakurketa klubak eremu guztiz feminizatuak dira, ze horixe diete hainbat ikerketak eta zergatik gertatzen dago. Euskal Herrian ere alaxe gertatzen da? Bueno, horri buruz ere galdetu diegu hainbat euskal irakurle taldei eta datorren edizio batean entzungo ditugu klub hauen erantzunak. Eskerrik asko Goiuri Ezizarandia, erreportaje hau honen lehenengo atala osatzeagatik eta eskerrik asko parte hartu duten irakurketa klubetako kide guzti horiei ere. Hementxe, bai? Aprobetxatu dezakegu agian, norbait entzuten ari da eta esaten du, nik ere badut irakurketa klub bat, nik ere badut irakurketa talde bat, edo parte hartzen dut batean, jakin dezazuela, urrengo saioan hitz egingo dugula, elkarte hauen, ez dakit, feminizazioaz, ez? Zuen irakurketa taldeetan gehien bat emakumeak zarete, ez da ala gertatzen, kontatu nahi badiguzu, gu preste entzuteko eta zuen erantzunak ere txertatzeko urrengo saiorako. Badakizue, zer egin behar duzuen, eta nahi baduzue, harremanetan jarri gurekin Rain Me In abestiarekin, Sam Fender eta Olivia Deanen kantu honekin, egingo ditu urrengo 2 minutuak eta segituan Noa Gaztainago Jarbide gurekin izango dugu. Literatura giroan jarraitzeko, Goizeko 11:07 minutu entzuleok bagoaz, aurrera! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok, lehen adirazi dizuegun bezala, zure arnasa zaintzeko liburu aurkeztu du gaur, Nerea Balda San Juanek, arekin izan da, Uxu Errazki, Nerein Argitaletxeko editorea ere aurkezpen lan horretan, eta Noa Gaztainago Jarbide bertan izan dugu, birtualki baldin bada ere, aurkezpenak eman duen hori guztia kontatzeko, Noa, egunon, eta ongi etorri mikora piztu gabe duela, egunon? Bai, egunon. Nigok aipatu berri duen bezala, gaur ekainak 9 zure arnasa zaintzeko liburua aurkeztute, Donostiako udal liburutegian. Eta bertan egon dira, Nerea Balda, liburuan idazlea, eta Uxu Errazkin solasaldia gehiatzen. Aurkezpenean lehenengo gauza Nerea Baldak bereziki eskertu dio Getxoko kulturai eman dion babesagatik, izan ere azaldu bere ibilbide literarion oso garrantzitsua izan dela Getxoko antolatzen duen Ramiro Pinilla eleberri laburren lehiaketa. Lehiaketa horretan hainbat aldiz saritua izan da Nerea, eta berak esan duenez, neurri handi batean, sari eta babes hori esker ikusi dute argia bere 3 liburuek. Noski baita eskerrak eman dizkio, Erein Argitaletxeai.
Piskat gero gaia azaltzen jarri zaigun ere, eta liburuaren gaia dagokionez, Nerea Baldak azaldu erdigunean ama baten eta alabaren arteko harreman konplexua jarri nahi izan duela, bereziki nerabezaroan sortzen diren zaurgarritasunak, zalantzak eta gatazkak lantzen ditu, baina baita erresilentzia. Halere, egiak azpimarratu du liburuan ez dela ama alaben arteko harremanaren mugatzen soili, baizik eta zaintzaren gaia jarri nahi izan du lehen lerroan. Zaintza ulertuta noski modu zabal batean, seme alaben zaintza, lagun arteko zaintza, familikoa, baina baita noski norberarena. Eta berak esan duenez, zaintzaren alde gazi eta gozoak ikutzen du historian zehar. Gainera, Baldak aitortu du liburuak baduela bere bizipen pertsonaletik ere, ama den aldetik protagonistaren kezka eta zalantza askorekin identifikatuta zentu da, izan ere nobelak ama bere alabarekin gauzak ondo egin nahi ditu noski, baina ama ona izan nahi du, baina dena gertatzen bezala ezin du dena ondo egin, noski hanka sartze ditu, eta edozein, beak esaten du, noski edozein gurasoi gertatzen zaion bezala, ez? Teknologiaren gaiai garrantzi handia eman dio, teknologia bera liburuan egiak azaldu gaur egun guraso askok partekatzen duten kezka hori, eta berak ere etxean bizi izan duen errealitate batetik abiatu da gai hori lantzeko. Aurkezpenean, baita, musikak bere lekua izan du, Nerea Baldak azaldu idazten ari denean askotan gertatzen zaiola abesti batzuk istorio batekin lotzea, eta kasu honetan ere hala izan dela. Kontatu da alde batetik esan ezin taldearen oraindik abestia liburuaren hasierarekin lotu duela, hau da, honako hau entzun zuenean esan zuela, hau hasierarako egokia iruditu zait, eta nolabait nobelaren lehen zatiko soinu banda izan da. Bi esaldi bat azpimarratu du, abesti honetatik izan dela ez nuen jakin hobeto egiten, orain gogoan dut nola hautsi nintzen. Argia eta iluna dena berdina zen, ta beste behin isilik erori zinen, ta orain hemen isilune hau zaintzen, ta orain hemen isilune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten, orain digo goandu nola hautsi nintzen, nola hautsi nintzen. Bueno, esan ezin taldearen abestea aipatu da bezala, Nereak esan duela honako hau hasierarako egokia iruditu zaila, amaieran berriz, Gorka Urbizuren Janela bat kantua lotu zuen amairarekin, historiaren azken sentipenekin eta tonuarekin, izan ere, aipatu beharra dago, kantua honetatik datorrela liburuaren izenburua. Dela, esaldiak dio, janela ireki bat zugana behar nauzunean naramana, barneranzko janela txiki bat zure arnasa zaintzeko. Eta hortik azken esaldi horretatik dator liburuaren izenburua. Horregatik, azpimarratu du literatura eta musika oso lotuta daudela bere sormen prozesuan, batzuetan istorio bat idazten ari dena abesti batek pertsonaia edo eszena baten emozioa harrapatzen duela sentitzen du, eta kasu honetan ere bi kantu horiek lagun izan du novela eraikitzeko garaian. Beraz, amaitzeko esango nuke, Nereak azpimarratu du zure arnasa zaintzeko ez da ama eta alaba baten arteko harremanari buruzko novelatz bakarrik, baizik eta zaintzaz hitz egiten duen historia bat da, besteak zaintzean, gure burua zaintzea, eta askotan maitasunetik egiten dugun ahalegin horietan ere hanka sartzen dugula, onartzea ez. Nerea Baldak gaur azaldu duenez, zaurgarritasunetik idatzitako lana da, baina baita itxaropenetik. Nola hautsi nintzen. Eskerrik asko, Noa Gaztañaga Oiarbide, aurkezpen honen nondik norakoak jarraitzeagatik, zure arnasa zaintzeko Nerea Baldak San Juanen liburu aurkeztu berri dute gaur goizean, eta esan da bezala, Noak egin du jarraipena, eta ekarri digu aurkezpen horren laburpena, non esan da bezala musikak pixu berezia baduen, eta esan ezinen oraindik kantu honek bideratu bazuen lana, guk kantu honekin egingo ditugu hurrengo 2 minutuak.
Antzeko hauskortasunak hartu ninduela, denbora gehiegi zen, ta dena ez ezaguna zen, ta nigana itzuli nahi nuen, ta hortik atera nahi nuen, ta orain hemen isiune hau zentzen, ta orain hemen isiune hau zentzen, enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, nola utzi nintzen, enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, nola utzi nintzen, enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, nola utzi nintzen, enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, nola utzi nintzen, enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Entzuleo goizeko 11:16, Laster buru horrengo gonbidatuarekin ariko gara hemen bigarren kafean. Baina nik noa iritsi dela baliatuta eta hola beraunaldi artekotasun pixkate sortzen digula kontuan izan da. Mandela efektua hitz egin nahi nuke. Ba, begira, oso lotuta dago gaur aipatu dugun pertsona batekin. Zeinekin ba? Michel Etxekoparrekin. Bai? Bai, ze aitortu behar dizuet, barka nazala, nik pentsatzen nuela, Michel Etxekopar hilda zegoela. Iz. Baina, ala pentsatzen, ez dakit norekin ari naizen nahasten, baina ni ziur nengoen, ba, ez dakit, irakurri ditudala, lerroburuak, esanez... Gaztea da Etxekopar gainera, Bai, badakit, begiratu dut gainera, 73an jaioa, eta... Baina ez dakit zergatik, Mandela Gaztea. Bueno, 73 urterekin gizona. Igertua hoia, Baina nina gaztea ja. Ez, hostilek. Aztea ez. 73 urekin. Kontua da... Michel, animo. Ba, Mandela efektuak hori ere baduela, ez? Batzutan pentsatzen duzula zerbait gertatu dela eta ez zela gertatu eta niri gaur Michel Etxekoparrekin gertatu zait eta barkamenak eskatu nahi dizkiot berari, familiari, lagunei, ingurukoei, ze bizirik dago, baina bueno, zagit, Mandela efektuaren adibide nagusitako bat, eta horregatik uste dut izena dela Mandela efektua dela, Nelson Mandela jendeak hiltzat jotzen zuela, hil baino asko zelenago. Bai, eta hortik, ba, gero sortu diren, ba, 11 Mandela efektu. Bat, hemen imaginarioen talka berriz ere entzuleok, nik ditudan efekto Mandela efektu adibideak uste nahiko hegoaldetarrak direla. Bata Espainiako telebistan oso ezaguna izan zelako, sorpresa izeneko telesail batean, Ricky Martinek abeslariak sorpresa bat eman bartzion jarraitzaile bati, armario batetik atera zen, eta zegartatu zen topatu zuela bere zale zen ura laburtuz mermelada eta txakurra ekuazioan sartzen zituen harreman sexual batzuk izaten. Jendeak urtetan baserria jokatuko zuken hau ikusi egin zuela, esanez. Baino haserretura arte, haserretzeraino, Nei ez diak esango niko ikusin diat eta... Bueno, hori etzen gertatu. Baina Espainiar estatuan edatu zen irudi hori eta jendeak ziurtatzen zizun gertatu zela. Eta pixkat gertuagora ekarrita, hor bada beste bat oso mitikoa gertuago harrapatzen gaituena eta da Carlos Arguiñanoren Guardia Zibilaren txistea. Hori zainoiz gertatu? Hori zainoiz gertatu. Ez dut sinista. Eta gero Carlos Arguiñano barkamena eskatzen agertu zela, ere ez. Ziur zaude? Ziur nago. Eta nola zabaldu da inbeste? Nola zabaldu da txakur batek mermelada jarritako
alu bat jaten ari zela Ricky Martinen presentzian Espainiako primetimeko telebista saio batean inoiz gertatu gabe. Ba, Mandela efektua izena dugu, Jori. Baina. Bai, eta entzuleok pentsatzen dut, badakizuela zertaz ari garen, baina, Carlos Arguiñanok, Espainiar telebistan zegoela gainera, ez dakit orduan Antena 3 o Telecinco zeintzen, ze buelta asko eman ditu gizon honek, kontatu omen zuen txiste bat, eta zen, zein da Espainiako ibairik luzena? Eta da, el Guadiazibi, ze jaiotzen da hegoaldean eta hiltzen da iparraldean. Alaxe kontatu omen zuen, Jesu Kristona montatu zen, eta gero barkamen atera hori izan zuen horrengo saio batean. Hau, ez da inoiz gertatu. Eta egongo da, entzulerik, erreklamatuko diguna, ez, nik hori ikusi nuen, hori gertatu zen. Ez, sentitzen dut, baina ez. Bueno, baina egia da Carlos Arguiñanok beste txiste bat zengatik. Asko, barkamen eskatu dela, claro. Zu, sartzen baina zen, Carlos Arguiñano pide perdón, dozenak atopatuko dituzu. Baina, hori ez. Beste bat. Badago esaldi bat, El Quijote liburukoa, gazteleraz, ladran, luego cabalgamos, Sancho, ez? Sancho, zaunkaka ari dira hori trostan guazenaren, edo aurrera guazenaren seinale. Ba, ez da Quijote liburukoa, ez da liburu hortako esaldia. Badaude beste batzuk, baina pixkatia beste maila batekoak, hombre, Mandelarena da ziurrenik garrantzitsuena. Eta saltxitxak, Oscar Mayer saltxitxak, gizue zein diren ez? Oscar Mayer, plastikozko saltxitxa horiek. Nola da, Oscar Mayer edo Oscar Mayer? Idatzi Mayer, ez, idatzi Meyer, esan Meyer. Espainian Oscar Mayer esaten zen. Baina nik uste Meyer dela. Jende asko uste du Meyer dela, baina ez Mayer da. Mayer idazten da. Baina Meyer esaten da, alemanez. Idazten da, eta jendeak uste du Meyer idazten dela. Horrelakoak asko daude, KitKat. KitKat nola idazten da? KitKat. Kit eta katen artean marratxorik badu? Hori dira jendearen kezka, Bueno, ez da jendearen kezka. Dena batean. Jende asko guzti du, kit eta katen artean marratxa dagoela. Mickey Mousek tiranteak dara matza? Bere lehenengo irudi horretan. Ustut ez inoiz. Ez. Baina lehenengoan, kontua da, jendeak uste duela bere Mickey Mouse lehenengo aldiz ezagutu genuen, hola itxasontzi bat gidatzen. Eta bertan, tiranteak dituen ala ez, eta ez ditu. Gertatzen dira horrelakoak, hola oroitzapen faltsuak. Benetan harrigarriena da, hori, danean, jende askok oroitzen duenean pertsona bat hiltzela. Freddie Mercuryrekin gertatu zen baita ere. Freddie Mercury hiltzenean, jendeak pentsatzen zuen, Freddie Mercury hilda zegoela. Eta esaten zuen, nola pentsatzen da inbeste jendek hau, ez? Nelson Mandelarekin bezala. Gertatzen dira horrelakoak. Hori gertatzen da. Hori niri ere gertatu zait. Eta famatu egin ez, herriko jendearekin. Aspaldi ikusi etzen pertsona bat alako batean esaten dizute hildela, eta ni pentsatu izan dut, pertsona hori hilda zegoela jada. Urtea denbora da luzez kalean ikusi gabe, adineko jendearen kasuan ari naiz, Eta bapatean topatu. Ez, topatu ez. Alako bat esaten dizu, alako hilda eta esaten duzu. Nik uste nun hilda zegoela, pertsona hori. Hori gertatu izan du zein niri. Gero batzuek azalpena dute, ez? Adibidez, beste bat, Mandela efektuaren beste oso ezagun bat da, monopoliko gizonak. Monokuluarena. Monokuloa duen ala ez. Julen, zergatik begiratzen dut? Entzuten ari naiz. Monokuloa nik esango, niri galdetzen didazu, eta nik esaten dizut, monokuloa badu. Nik ere, bai. Antza denez, ez. Baina, egia da, orokorrean ez, baina adibidez Frantzian eta Belgikan saldu zituztela, duela markada asko, monopoliren bertsio moduko batzuk, kopia moduko batzuk, eta bertan ere agertzen zen gizona beratxu bat, eta gizon horrek monokuloa bazuen. Eta orduan, hortik, jendean nahastu eta pentsatuz, originalak ere monokuloa baduela, eta mundu guztiak duela, baina ez, haizu? Zer gauza, Hori, batzuk azalpena daukate eta beste ez. Utzi nauzu Arguiñanorenarekin. Hori gogorra da, ez da gizu zenbat aliz kontatu dudan nik hori, Arguiñanok behin egin zuen txiste bat, eta barkamen eskatu behar izan zuen, eta barelako kontuak. Narratiba errelatoaren borroka hori, baina ez
ez da gertatu, eta Arginarok askotan azaldu behar izan du hori, jendeak, benetan jendea aserretu egiten da, jendeak ziurtatzen dizu, baina... Benetan, bada zuretzat, pertsonaia publiko bezala, ez da atsegina, jende askok usten duela zerbait esan duzula, eta... Igual justo bere kasun gertatzea zeukalako. Igual askotan initulako lako txiste. Bai, eta beti politikoki zuzena denaren mugan edo muga utxita, bai. Baina pena ematen ditze, berak ez du kontatu eta agian egongo da jendeak gorrotatzen duen Arginano txiste hori kontatu zuelako, eta ez du inoiz kontatu. Badago beste bat, garai batean oso bogan ibili zena, eta zan Alejandro Sanzek esan zuela, Euskal emakume batekin egon baino nahiago zuela emagaldu batekin egon. Bai? Eta hori etzen inoiz gertatu, baina Euskal Herrian jendeak ziurtatzen zizun eta aserretzen zen zurekin, bai, zenik hori esan zuen, zenik hori entzun diot, eta pues ez da gertatu, eta listo. Baina bai, hori ere oso edatuta egon zen garai batean. Batez ere Euskal Herrian, ez zaiolako ez zaiolako ez, uste dut, ez zitzaiola kariño berezirik, nahiko tipo fatxatzat hartzen zelako esaldi horren, legendaren edo Nelson Mandela efektu horren ondorioz. Gero ere atera dira WhatsAppak eta mezuak erakusten dutenak, bere zale nerabetxoekiko interes berezia duela Alejandro Sanzek, eta beraz, ez bat zeizkio Euskal Emakumea gustatzen asko zobeto guretzako. Baina hori izan zen urte dexente beranduago, orduan ez zegoen horrelakorik, eta berak ez zuen horrelakorik esan, eta jendeak ziurtatu egiten zuen. Ostras, ikusiko dut Alejandro Sanz, ez dagoela gorka. Dokumentala ikusiko duzu, ondo. Beste bajartzen du ez, hemen irakurtzen ari nez adibiden artean, Espainian 81 batean Tejerok egin zuen estatu kolpea, jendeak esaten omen du, telebistaz ikusi zuela. Eta ura irrati bidez bakarrik jarraitu alizan omentzen. Irudioi gerora ikusi ditugu. Hori da, eta jendeari geratu zaio, zuzenean ikusi zuela gertaera ura. Eta ja kontatuko dizu gaina Amona etxean zen, eta tortilla patata afaldu benuen, eta ikusten ari ginen. Irakurtzen ari naiz, egiazki irratiz bakarrik kontatu zela gertaera ura. Ze politia, hola, kolektiboki sortzen, berez politia da. Politia. Kolektiboki sortzen duzunean oroitzapen bat ez dana existitu, ez dakit, bai, horixe. Hori, neurri txikiagoan ere egingo dugu, ez? Guk izango dugu oroitzapen bat ez dakite lagunekin ben joan ginen dauta beste gertatu zen, eta kuadria guztia da testigo, kuadria guztiak onartu du gezur kolektibori, edo, narratibak paralelo kolektibori, eta egia ez da izango. Nere laguntaldean badugu bat, Asier, oso jaioa dena gezurrak esaten, eta berak asmatu egiten ditu gauzak, gero gauza horiek, ahoz zabaldu egiten dira, eta bueltan berari iristen zaizkionean harritu egiten da. Eta esaten du, ez esan. Eta agian da berak asmatutako zerbait. Behin gertatu zitzaion, asmatu zuela, unibertsitateko bere irakasle bat zela, bere gelantzegoen ikasle baten aita. Asmatu egin zuen. Ez zeukaten harremanik irakasle horrek eta ikasle horrek. Eta asmatu zuen eta kontatu zion bati. Beste hark, beste bati, horrela eta kotilleoa bueltan etorri zitzaion. Eta esan zioten, Asier, badakizu, hau, honen aita dela. Eta Asier, zer? Sekretuan dara mate. Eta bere lagunek esan zioten, Asier, zuk kontatu. Asmatu zen. Zuk kontatu. Zenigun hau. Oida Mandela efektuaren bumeran efektu. Bai. Eta bueltan, eta guk ere ziur gonbidatuekin noizbait egin dugula. Bigarren kafera etorri zen hau, eta honek hau kontatu zigun, eta gezurra da. Eta izue... Guri gertatu zegoen, guaingotu naiz, etxen nere aitai askotan itizkigula olako, txantxa moduko kez, nire nanean eta nire amak bat, asko konpentsatze gara eta behir esatizkigu. Eta olako baten, plataforma bat deskargatu nahi genuen, streaming plataforma batez, ikusteko pelikula bat edo, eta nire eta ez da oso fan izaten, beste batez, ez dakit, eta esan genuen, hilabete bat izatea doainik, normalen hilabete bat izatea. Eta nire eta esan genion, zala urte bat doain, bai, eta urte bat doain. Klaro, hilabetea pasatzen, hasieran esan genion hilabete bat, hilabetea pasatzen, eta nire eta, aizu, hilabete bat pasada, ez dakizetan, nire eta, ez, urte bat. Aurten urte bat. Zer gertatzen, hainbeste aldiz esan genion, zen eraita, okerrena, ez geniela esan aurten urte bat zara, aztu intziala guri, pasaintzaila plataformako, eta aztu egintziala, eta orduan esan genuen, ze despistea, guri urte bat, eta ze ondo, eta nire eta, ez esan inorrei, eta guagenekin ez ala, hola. Zer gertatzen, azken ez ningizte mukatu genuen, eta nik zen, urte bat gratis, ze ondo. Bale,
Baina, kobratzen zuten. Bai, baina gezurra zen, guri eta bakarrik gratis. Baina, zure aita etzan konturatzen kontutik dire hori ateratzen ari zela? Ez, nire aita... ez dakit nola ingenuen, uste ingenuna neraneak zeukala momentu hortan nola esate zaio, bonokultura... Zerbait horren bidez edo, bai. Zerbait ingenuen nire aita ez konturatzeko gogatzen aizta. Nire aita pentsatzen, eta uste 2 urte berandu gado izan genio aita gezurra zen. Hemen gezurretan, Izajoa. Izajoa. Aizu, noa zemat urte dituzu zu goraintxe? Oantxe, 21. Badakizu, gaur bertan atera dela notizia bat, Gorka Santestebanek helarazi dit, uste dut, bera aserre dagola. Pixkatengatik adinez kanpo geratzen delako. Baina, Espainiako gobernuak jarri du martxan kanpaina bat, nun 16 eta 22 urte bitarteko gazteek, hilabetean preservatibo kaja bat, kondoi kaja bat, doainik jasual izango duten. Hori entzun dut gaurko izanik irratia. Nola? Bai, kutsa bat preservatibo, ez dakitzen batekoak, standarrak 12koak izaten dira, batzutan 12 gehi biopari dorrelako kontuak. Ez denboratzen ez du barkatu urte bat? Ez, 16-tik 22, oza, zuri geratzen zaizu urte bat. Euskaz, hilabete batzuk. Gorka hilabete batzuk gati pasain da. Bai, justu batik. Baina, nunbait badago kezka bat, Espainiar gobernuan, transmisio sexualiko infekzioen gorakadagatik, eta jarri du kanpaina bat martxan, preservatiboak doainik banatzeko, 9 milioi euroko inbertsioa, eta 16 eta 22 urte bitarteko gaztek soilik egin beharko dutena da, beren nana erakutsi, farmazietan, eta kutsa bat emango diete, kutsa bat kondoi, hilabetea pasatzeko, bueno, igual justu xamar, segun norberaren martxak, justu xamar, baina, hobe hori ez baino, Julen? Zalantzari gabe. Baina, bere, nahiz hasi gomen galdetzen zuen puntuazioak zein diren, baina, esan nahi dut, 12 hilabetean gaizki ere ez dago. 12 hilabetean txukun. Ez dago bat ere gaizki, eta osondo dago gainera farmaziaren bitartez izatea, eta joan zaitezke, eta nanarekin, pentsatzen dut izango dela, adina begiratzeko, ez apuntatzeko noa etorri da ez tegizen bat aldiz. Laugarren kajeia gauza esango izut, bikote harremana balin baduzu, bikote monogamo harremana balin baduzu, bi kutsa dira, bakoitzantzako bat. Bueno, hori zure bikote adin horretan balin badago. Bai, eta... Aizu, oso interesegarria da, ze egia da, sexu bidez transmititzen diren infekzioen gorakada bat egon dela, hainbat ez guztienak, baina batzuena bai egon dela gorakada, eta aipatzen dutela medikuek, erizainek, eta osasun langileek aipatzen dute, beraiek, kezka sentitzen dutela, ze berez horrelako egin beti gertatzen da ez, berez pentsatzen duzu jendea kontzientziatuta dagoela, egindala sekulako lana, eta geroan bapatean ikusten duzu, zerbait gertatu dela, eta berriro infekzio hauen gorakada edo, eta horrelakoak ekiditeko ekintza oro izango da ongi etorria. Zalantzari gabe, eta nunbait, Monika Garzia, osasun ministroaren hitzetan, kezka bada gorakada hori, baina diagnostikoan ere, uste dute gazteen artean gorakada honek ere, baduela prezioarekin zerikusia, nunbait sentitzen dutela jendeak ez duela preservatiboa erosten, sortzen diolako alako zailtasuna ekonomikoki edo kondoiak erosteak, horre bestela guztabaidak edo sorte daitezke, baina hori da faktoretako bat hori izan daitekela, eta bide batez, kaso doakoa den hori, eta kaso erresago erabiliko dutela, eta neurri hori hortxe dago. Ez dakigu kutsak zenbatekoak diren, nik 12 esan dut, pixkat estandarra delako. Jun barko du probatzea. Hori da, uste dut, erreportaje bat behartukula honen inguruan. Edukat. 22 urte arte. Hori da. 22 urte, barne. Ez? Pentsatzen du bai. Beraz, urte terdi geratzen zaizu. Handikan bai. Noiz dira zure urteak? Uztaiak 16. Zikituan? Bai. Gure horrengo gonbidatua zintzo iritsi da ona, denboraz, lasai, gero topatu du leireletu, eta hortxe iritsi dira arazoak eta atzerapenak hemen. Hemen ari gara, preservatibo eta zitzeiten beste zer egiteko ezkenuelako, zuek sartu bitartean.
Bai. Xeri lasai handik eta bantxe agurtuko Inigo. zaituztegu. Zain du gonbidatuak, mese. Bueno, baina konfiantza dagoen tokian nazkare dago. Zuzenean ari gara, bai. Sartzaitezte aruntza eta segituan aurkeztuko dugu entzulo gure urrengo gonbidatua. Eta tira, Noa, zure egin beharra, farmaziara joan, eta nik uste dut gaur farmaziara balin bazoaz, farmazikoak harrapatuko dituzula, enteratu gabe oraindik, eta Noiz atera da. gaur bertan notizia jakin dugu. Bueno, orduan oraindik. Udara dator gaina, Eske, udaran igual, ama bilabeteko gutxi xamare. Ui da. Gutxi xamar. San Juanakin jendea hilera moain. Karo, sua eta goxotasuna. Dutaukat probatzeko eneko eta xabikin. Hori da! Baina itxoin, ez, baten bat pasata dago adinez. Ez, 22 barruan daude. Xabik ezakit jain ditun. Ez dakigu xabik zebat urte dauzkan. Bai, baina 22 dauzka. Baina ez dakit 23 ditun. Bueno, bairuak elkarrekin. Bueno, Xabietaneko gaur ez daude hemen entzuleok, beraien ikasketa mailerako proiektuaren defentsari dirako egiten. Bueno, baina urrengo bihar etortzeanen azalduko hiet. Urrengo misioan, gure urrengo misioan. Nola pegatzen dion noai, eramatea eskutik hartuta eneko eta Xabia. Etorri, paispanes, etorri, guazen kondoia gerostea. Olivia Dean Close Up urrengo 2 minutuetan entzuleok eta bagoaz esan da bezala gure gaurko urrengo gonbidatu, azken gonbidatu ere, orkestera, bigarren kafean zareten naiz irratien. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Afinazio neutroa euskal kantu monodikoetan. Lehen mundu gerra garaian, 1916-1917 urteetan, Alemanian euskal presoi egindako grabazioen azterketa. Donostiako Orfeoia Euskal Herriko Unibertsitatea sarien 25. ekitaldiko sarituen izenen berri izan genuenean, entzun genuen lehen aldiz aipatu du berri dugun izenburu mardul hori. Egia esaten hasita, ez genuen ondo egi ulertu zeren bueltako lana izan ziteke, baina hasieratik piztu zigun gehiago ezagutzeko eta sakontzeko irrika. Nere Arbiti Larralde ikerlariak ondu duen lana da eta uztailaren 10ean egingo den sari banaketa ekitaldian jasoko du Leitzarrak musika ikerketa sustatu eta bultzatu mailari dagokion saria. Bi aldiz pentsatu gabe Nereari bigarren kafera etortzeko gonbitea luzatu genion eta baita berak berehala onartu ere. Horren bestean hementxe dugu lan potolo hori aletu ahal izateko. Nerea, egun honetan ongi etorri. Egunon, mi esker. Zer moduz gara? Earki. Ondo, bueno, laste sartuko gara mamian, Nerea, baina gonbidatu guztiei goiurik 2 galdera egiten dizkie elkarrizketen hasieran eta berak azalduko dizu nola izaten den dinamika. Zuk
Bat aukeratu behar duzu. Nik bi egingo ditut, baina zuk bietako bat aukeratu behar duzu. Lehenengoa da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela. Baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa, konta dezakela soilik zure bizitzako etapa bat. Edo zein etapa. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, gero horrela, pelikulan islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Beraz, zuk aukeratu behar duzu, edo hiletarena, edo pelikularena zein erantzun nahi duzun. Bueno, hiletarenan pentsatzeko gogoi haundik ez dauket. Ados. Oaindiken gaina oso urruti da, oaindiken bizi erdira ez nahi zaiatu. Orduan beste aukeratuko dut. Ados. Ez dauket erantzun bat, Izan daiteke edo zein etapa, eta izan daiteke agian 5 eguneko bidai bat, edo izan daiteke unibertsitate garaiko 4 urteko beste etapa bat, luzera, nahi duzuna? Nik uste dut azken 10 urteak izango ziela. Aukeratzezkiotan. Oain nahon lekura iatu nahi zen azken etapa, hau ez? Musika ikasketak initunen eta ja hor sartu nitzenen, ez dakit, ja beste heldutasun batekin bizitu dut bizie eta ez dakit, zorion txugo, pozigo, bidea bilatuz, lehenago, ez dakit, nahiko galduta eta zailtasun gehiago izan ditut, orduan ikustea aukeratuko nula. Oso onda, oso ona. Ira Nerea, esan dugu, uztailaren 10ean izango dela sari banaketa ekitaldia, horrelakoetarako ere, horrelako ikerketa mardulu bat egin ostean, sari banaketa ekitaldirako ere norberak prestatu berri izaten du, ez dakit hitzartzeren bat izaten den, edo nolakoa izango den? Ni area joan eta eskertuko dut, eman ditean sari, eta oso gutxi itzein godoten arren, uste dut urdurigo jarriko naizela hortarako, bai. Nerea, esan dugu, afinazio neutroa euskal kantu monodikoetan. Lehen mundu gerra garaian, Alemanian euskal presoi egindako grabazioen azterketa. Izenburua mardula da, esan dugu. Niri izenburu irakurri nuenean, alde batetik etorri zitzaidan ikuspuntu musikala edo izan daitekena, eta bestetik historikoa ere, bai. Ez dakit zure kasuan zein izan zen ikerketa honi heltzeko bilatu zenuen lehendabiziko heldulekoa, edo nondik etorri zen ideia? Nere, hasierako interesa da bilaketa interpretatibo bat, ez? Da, nere hizkuntza baten, abeslari bezala eta musikari bezala, nere hizkuntza baten bilaketa hortan, ez? Atzera behidatzen hasi nintzen. Hau da, oain dela 10 urte, lehen esan dizotena, jaz ikasketak initun, eta ikasketa oik bukatu nitunen, pentsatu nun, eta oain zer, ez? Ez dut, jazz disko bat ingo, jazz estandarrakin, ez dakit, oso arrotza ikusten nun, eta horraz izen bilaketa. Orduan, bilaketa hortan, haitun nun, oroitzen naiz osongi, kobet lehenengo aldiz entzununekoa, Iruñeko gaiteroak intzian elkarrizketa bat kobeteri, eta hor bazien euskal... berak euskeraz abesten zitun, bakarrik abesten zitun abestik, ez? Eta hor sortu zitzaien eri, atzera begira, ze erro hartu dezazket, nik lantzeko guain, jasa ikasketak inditoten bezala, hizkuntza propioko batetik, esan nun, hemen bada mamie, ez? Aitu nunaen hasieratik, ja atentzio asko deituzin, bere intonazio horrek, ez? Baina, esaten nun, honek izan daiteke, gaizki abesten dula, ez? Ezakit, bat bakarra dauku, ez? Eta horra nitzen bilatzen, eta bai, intonazio edo afinazio, hobeda intonazio esatea, baina erdera zinun lana, eta orduan jarri nun afinazion, entonazioen ez jartzegatik, eta gero ja euskeraratzean, hola gelditu zen. Baina hor sortu zitzaien alako kuriosidadea, ez? Eta hori izan duzen, hortik hasi zen dena. Zuk esan duzu, Nerea, gehiengoaren zatakaso, gaizki abesten ari da esango genuen, o arraro egingo zitzaigun belarrira, baina zuk arimuturra bilatu zenuen hor. Ikusten zen osotasun baten, bazela zerbait. Ikusten zen abesteko era bat zela. Eta ez hitzaien guztiz arrotza egin. Ez? Aitzen ditunen grabak eta hok, edo abesteko era hau, ze gaur egun ere bada jendea ikasi duna hola abesten eta hola abesten duna, ez zaiu guztiz arrotza egin. Badaki hori gure zerbait dela, gure zerbait bezala sentitzen da, ez?
Orduan osotasunen ikusita, etzen ez dakit, desafinazio bat. Inigo, akaso hor lagintxo bat badaukagu, nerea berak pasa digu, zertaz ari garen nolabait estuingurua eta entzuleak kokatze aldera zeri buruz ari garen, akaso entzutea izango dugu onera, beraz nahi duzun Inigo. Hauxe da. Lorea ez du galtzen udan ez neguan, haren parerik ez da terze bat munduan. Lili bat ikusi dut paratze batean, ez dira zenbainuke neure zaetzea. Tirantzuleok, ari zarete hemen aipaturiko lagin hori entzuten, ere arbitirekin ari gara. Izenburua mardula aipatu du Julenek, baina joango gara pixkanaka nolabait izenburua bera aletzen. Afinazio neutroa eta euskal kantu monodikoa. Bi elementoiek agertzen zaizkigu, lehen mundu gerra, Alemania, euskal presoak. Kantu monodikoa zer den ere azaldu barko dugu akaso, nire entzulea pixatko katzialdera. Kantu monodikoa da, bakarka abesten zela, ez? Etzen instrumentuez laguntzen, eta asko bakarka abesten zen, bakarka binaka ere bai, ez? Eta hemen ikusten duzu ere bai kantorea aldatzen dela, ez? Baina, hori da kantu monodikoa. Eta koralki abesterakoan ere, melodia bakarrean edo nolabait kokatzen da, ez? Harmonizatu gabeko edo kantu alitzateke. Hori da. Ahots bakarreko melodia. Hori kantu monodikoa, afinazio neutroa, hemen elementuak gehitzen guaz. Bai, gustatzen zaite esate intonazio neutroa. Intonazio ipatu duzu, bai. Damua dator hemen mamuaren moduan. Erderatik euskeraratzerakoan ja ez nitzen oroitu kontzeptu hontaz. Zer den intonazio neutroa da abesteko era hau. Hau da, afinazioa bera eta melodia bat entonatzeko edo intonatzeko era hori. Eta neutroa, intonazio neutroak esan nahi du badiela nota batzuk ez daukeala gaur egungo afinazioa. Gaur egun afinazio temperatu dauku, garai baten intzena izan duzen nota guztin arteko distantzia matematika zuzendu edo. Hori da. Piano baten ikusten du, ez? Beti noten artean, txuri eta beltzen artean, beti tonu erdia da, hola, ez? Eta beti distantzia berdine da, baina hori ez da naturala. Eta ordun hori da. Intonazio neutroa aztertzeko, intonazio neutroa da nola abesten zen, ez? Nola itzen zen. Hori da, gaur egungo belarrira sentsazioa desafinatuta egon litekeenarena. Hori da. Eta kantuan bertan, entonazio ezberdinak hartzen, ez? Tonu ezberdinak edo afinazio ertzio ezberdinak hartuko balituzte bezala ere. Hori da, imaginatu eskala bat, ez? Eta eskala hortan nota guztik ez daude distantzi berdinera. Entonazio afinazio, gaur egun ezagutzen duen afinazioa izango zen, ez? Ja, ezagune egiten zaiuna, ez? Oso zientifikoa, oso matematikoa. Oso matematikoa, eta hemen beti ez da distantzi berdine, badien nota batzuk pixko bat gorago gelditzen diela, tonu laurdenak erabiltzen die ere bai, ez? Pianoan txuritik beltzera balimada tonu erdi bat, hor erdian bada beste nota bat, ez? Oraindik musika arabiarrak erabiltzen dituen tono laurden horiek. Hori da, hainbat musiketan dago, naturan bertan dago, berez. Guaz, pixkanaka, Julen? Pixkanaka, izenburuarekin jarraituko dugu, eta gero hor garai historiko zehatz bat agertzen da, lehen mundu gerra agertzen da, ez dakit hori lagin bezala edo esparru modura hartzeko arrazoia zein izan den? Grabaketa hok Alemaniak ekeri pasazizkion garai hortan, urte pare bat lehenago, nik uste dut, ni bilaketa hontan negoanen, enteratu nintzen hontaz, eta, klaro, garaia ikusita eta aztertzeko zeuden, ez, grabaketa hok, nire bidea hori izan duzen.
eskertu behar diotekeri grabaketa ok pasa izana, ze oso eskuzabalak izan ziren, ez, garai hortan esatea, hau ikertu nahi dut, eta area joan nintzen, eta material guztie pasatu zitean, han badie, pues, presoak berak itzeiten, bada informazioa eskutitzek, badaude gauza asko aztergai ere bai, oaindiken. Ez da ginik, lizentzia txiki bat hartutan eri, kantakera hori entzuten dudanean, bertsolarien kantakera ere badatorkin neurri batean burura, meloi biat iriki genezake hemen esaten delako. Eta bertsolaritzan atzera guazen enean, uste horrelako aztarnakera gertzen doa zela, Salvadorrek badu oso doinu ezaguna, maite zaituztet oraindik ura, badago zerbait hemendik edo belarrian behintzate antzeko zerbait somatzen dugun ere edo okergabiltza. Bide, neri askotan burutik pasatzen zait konparazioa bitea bertsolariena, ez, esatea. Jo, eske bada jendea esaten duna bertsolariek desafinatzen duela, ez? Eta hainbat bertsolarik, musika talde batekin edo akonpainamentu batekin hainbat ondu die, ez? Hainbat proiektu edo ondu die. Eta beti esaten dut ez nerea, ez sartu melon hontan, ze hor bada beste histori bat. Baina eski hori da, batzutan esaten da, eske bertsolariak desafinatzen do, ez? Eta ez da hori, kantatzeko era bat da. Hombre, izango die bertsolarik desafinatzen duenak noski, Baina adidez bukaera oso goien ustea, ez? Azkeneko hitze, finalean hain naiz botatzen ere biziko bertsoa, eta azkeneko esaldin emozionatzen naiz, eta gorak uzten dut, ez? Hori, ekartzen dizue burura, ez, honek? Bai. Hori desafinazio bat da? Ez, hori da, momentun interpretatzeko erabilidoten gauz bat, ez? Ez da desafinatzen dela baizik, eta hor jaba da, zuk esaten duzun bezala, mami hori, ez? Tradizio edo hori. Musikari belarri bati askotan enbazu egiten diona. Hori da. Hasi da tono batean eta amaitu du beste batean, ez badoa goruntz edo badoa beruntz edo bertxotik bertxora, esalditik esaldira, batean tonordi bat erori da hau eta buruan afinazio oso presente duen norbaitentzako, bada gogor xamarra, eta gero bertxo musikatuetan alako festak izaten dira. Musikariek tono markatu eta bertsolariak sartu beste batean, eta gero eta gutxiago gertatzen da, da denbora. Karo, guk, nik inuna izan duzen azkenen noten altuera aztertu, zer gaz bat aztertu behar zen, ez ezin dozo denetan sartu. Baina erritmo aldetik ere bai hori pasatzen da, bertsolari bat bapateko baten nahi da. Orduan, behar do bere denbora eta badaude pausa batzuk ez dienak, ez dakit, behar ditunak, ez, hola da. Eta hori zuzentzen saiatzen ganen badirudi, eske ez di erritmoan ongi. Ez da hola, ez? Erritmora zu adaptatu behartza, ez? Nerea, ikerketa lan batez ari gara, ikerketa lan guztiak izaten dute, bere metodologia, ez dakit horrela sakonegietan sartu gabe zure metodologia, ze metodologia erabili duzun azaltzerik izango zenuken? Hori izan da, nik uste dut luzena eta niretzako lorpen bat indot horrez. Afinazioa, nola esan, nola atera emaitza batzuk hemendik, ez? Ze sortzen da hemen, ze lege erabiltzen ditue, osotasun hontan ulertzeko badela hor zerbait, ez? Eta ez esateko ez eske hemen desafinatu edao edo hola besten da, ezakit. Orduan inuna izan duzen, behar nitun etxen grabaketak euki hori bera ordenagailuan sartzeko eta Sonic Visualizer izeneko aplikazio baten sartu nun dena, eta horretera nitun zukelen esaten zinuna frekuentzi guztik, ez? Eta hor esaten dizo zenotatan daon aldiro. Ozen noten artean dagoen, ez da? Ze pentsatzen denak egongo zirela, hor nun bai nota batetik besterako bidean edo. Bai, baina oso ongi dago aplikazio hau, zeiken dizo notan gutxi gora bera puntu fuertena edo leku bakoitzean, eta asko iesten denen beste nota bat, beste frekuentzi bat ematen dizo, eta orduan zuk ere modifikatu dezakezo esan ez, hemen ez do deus harrapatu, ze karo, beste bat dare bai kalidadea, ez? Zarat asko dago audioietan eta batzuk ezin izan ditota aztertu horregatik, ez? Orduan, klaro, nik nola dakit frekuentzi hori, klaro, zubiaten za piano batera eta pianoko ez da nota batekin ez do koinziditzen, ez da aurrenekoak. Orduan nola hain hau, ez? Eta orduan inuna izan duzen eskalako nota guztik eta tonu laurden guztik
tabla batin, eta orduan ni jartzen nun frekuentzi aurreneko nota, ez? Pues doko eskala, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, ez? Orduan do, beti esan, dago frekuentzi hontan, lehenengoa. Errepikatzen da, eta ikusi ea nota hori azaltzen den guztitan errepikatzen den, edo den da ona dena desmadratu. Eta errepikatzen da. Ados. Lehenengoa eta bosgarrena beti errepikatzen die. Orduan, frekuentzi hori aterata, ni neuken tabla bat esan ez, bale, orduan, hau balima da lehenengoa, hirugarrenak frekuentzi hau euki barrauke. Zenik ikusten ditunak zien zenbakik, ez zien notak, ja zien zenbakik. Hor ingenieri bat earkietorriko zitzaien bai, Ze bakarrekin barri izan duen hau dena. Eta hola joan itzen kantaz-kanta aztertzen, gero ikusten, karo, hau aztertu da gaur egungo prismatik. Hau da, nik musika ikasi duten eratik. Esatea, ze eskala erabilido, ze interbalika, ze nota errepikatzen di asko, ze orduan ja hori da gaur egungo prisma batetik, baina, hortik aztertu dut. Orduan, behin hori dena neukela, joan itzen aztertzen kanta bakoitzean, ze nota errepikatzen ziren, eta ze nota ziren tonu laurdenak. Ere bai, zehaztu nun nota eta notaren artean, zenbat urrutiratzen baldin bada, jada desafinazio bat. Ados. Edo nota hau konsideratuko da oneraino, bestela ja ez da, ez ikusiko da. Malgutasun tarte bat eskaini zenio nota bakoitzari, hortik kanpo. Hori zen telizetik atera nun, eta hori da, tono bakoitza 100 zati ezberdinetan banatu, eta hortik, pues hori. Musikaria baldimaza eta ez ingeniaria ez matematikaria, hori izan duzen lan handie. Eta gero hori aztertu abeslari bakoitza eta hortik atera ze lege erabiltzen zituen beti, Zentzu horretan, ez dakitez jakintasunetik esan daiteke, lehen aipatzen zenuen pianoan, nota txuritatik beltzera tono erdi badagoela, afinazioaren alor horretan zehaztasun gehiago ekarri du zure ikerketa honek, hau da, modu zehatzagoan nota batetik besterako tarte horiek gehiago zehaztu direla esan daiteke? Eske pianoan beti daoz distantzi bera. Nik hemen ikusi dotena da, kantu hauetan zen nota dien finkoak eta zen nota dien mugikorrak. Lehenengoa, eskala batean lehenengoa eta bosgarrena beti die finkoak, eta gaina afinazioa oso prezisoa da. Bukatzen da beti nota berdinean. Ematen doia, bai da asko muitzen eta bueltatzen da leku berdinera. Eta gero badie beste batzuk, bigarrena eta laugarrena, bigarrena nahiko bera beti, tonu laurden berago melodia berakadinen, eta laugarrena erabiltzen da beti goraka. Eta gero badie 3, 6 eta 7 graduak, do maiorreko eskala batean, hola ulertzeko, mi, la eta si, izango zien beti mugikorrak. Hau da, erabili daiteke maiorra, menorra, edo tonu laurden bat, eta beti izaten die mugikorrak. Ja, esaldi baten barruan. Hala ere, melodia horietan, gerora mekanizatu edo zientifikatu nahi izan ditugun funtzio harmoniko hiek ere, egon badaude. Alegia, dominantearen figura hori, melodia horietan, topatuko zenuen. Bai, baina hori da gaur egungo prisma. Hori da, gaur egungo prisma, ez da? Hor, bazegoen. Hori da ondoren atera den gauz bat. Eta funtzio tonal guztiok denak atera die resolbitzeko beharrontatik edo, ez? Baina hori ja gaur egungo gauz bat, da hori hemen noa indiken etzen... Ez. Beretzitaion horrela deitzen, egon badago nolabait melodietan... Bai, melodietan beti da joera bat, bai, noski. Interesgarria. Bai, melodia airean gelditzen den momentu hori, ez? Pues hor bai da ez do bukatuko lehenengoan, ez? Hori bai. Bai. Askorako mandezake, kasi lehen mundu gerarainore jarraitu dezakegu sakontzen hasita, baina denborak ere agintzen du irratian. Esan dugun era uztailaren 10ean saria, hasieran aipatu duzu, jazz ikasketak amaitu zenituenean, akaso, etzen ora zure burua ikusten jazz disko bat egiten, baina gaur egun holtzan ere ikusten zaitu aldiamein, Tapia Teleturiakin bazabiltza, zertan dabil, nere arbiti gaur egun? Baina ja semea gero eta haundigoa iten nahi da, eta berriz hain naiz berreskuratzen gehiago jotzea, Tapia Teleturiakin gainea atope gabiltze, kontzertu pile bat iten, eta
eta haude izan da beti mantendu dutena, ez dut inoiz utzi beraiekin joatez. Eta, bueno, gero nire betiko proiektu txikik eta nire bilaketa hontan. Oaintxe bertan, H-Pati taldearekin, hortxe nabil, kolaborazio batzuk iten eta hola, eta gero eta gehiago abesten. Eta ere bai, Enkantu taldearekin, musikatuak izan ez dien kanta tradizionalak hartu, eta gurera eraman. Eta bukatzeko, ikerketa mardul honek utzi du, Ari Muturren bat, akaso biharko egunean ere jarraipenen bat izateko? Asko, utzi ditu beste guztik. Nik aztertu dut gauz txiki bat, baino, bai, esaten ginuna, erritmoana, gero ea hitzarekin, prosodiarekin, zezentzu dauken honek, ze aizien preso hauekan, eta zergatik abestu zituen abesti hauek ez beste batzuk, hor bada informazio pile bat, ja grabaziotan, eta beste guztian, bai, niko hain hartu duten bidea izan da hasierako hori, ez? Nere interesa zen hemendik informazio atera nere lenguaia baten praktikan jartzeko, ez? Eta hortan naiz, nere eguneroko abesteko eran ezaugarriok praktikan jartzen. Nere Arbiti, eskerrik asko, gaurkoan gurera etortzeagatik, eta hemendik aurrera norbait desafinatzen ari dela esan aurretik, gaur entzundakoak gogura karriko ditugu. Entzuleok eguerdik 12:30 segundu diren honetan, guk agur esan behar dizuegu, informazioaren txanda orain hemen naiz irratian, Goiuri bihar ikusiko dugu elkar. Bai. Eta entzuleok nahi badute, goizeko 12:00 kafe hartuko dugu eurekin, Julen datorren asterarte. Eta zuek entzuleok esan dakoa, goizeko 12:00 gu bueltan izango gara bihar, nahi baduzue, hemen txartuko dugu kafea. Zaindu, ondo izan! Keep calm and bigarren kafea.